paisaiak, lagunak, jendea, deskonexioa. Sara Alonsok pandemia garaian hasi zuen egun mendiarekin duen harremana. Kuarentena aritzi zen eta hasi nintzen telebistan bideoak ikusten, Zegamaizkorriko bideoak, Golden Trail Seriesekoak, Kilian Jornet, korri egiten eta pentsatu nuen, hau probatu nahi dut. Probatu bai eta ez edonola. Lehen lasterketan Kanfranken hautagai nagusiak garaitu eta bigarren postua eskuratu zuen. Hala, zeukan potentzialaz jabetuta, ez zuen zalantzarik egin. Telefono hartu eta harremanetan jarri zen Salomonekin. Nik hori egin nuen plan, lotxa ematen dit, baina momentuan, hogei urte nuen, eta nagoen supermotibatua. Korrikalari donostiarra atletismotik dator, baina ezin hobeto moldatu da trailera. Aurten, Transgran Canaria, LPA Trail, Kalamorru eta Berga-Arrasos Bergan lehen postu erdietxi eta errekorrak egin ditu. Orain, Zegamaizkorri du begiz jota. Amets bat dezare, 3., 4. edo 5. gelditzea, baina garakit zaila izango dela, baina zailatuko naiz. Ez da hori ordea bere nahi bakarra. Ere nahi dut Euskadiko txapelduna izatea. Dagoela txapela eta sidreria. Ibilbidea ezagutzea, hori oso garrantzitsua da niretzat. Eta gero, lehenengo 10 kilometroak direla azkarrak eta azkenengo 12ak ere direla aldapa berat azkarrak, hori azkenean nik atletismotik nator, beraz. Ondo egingo dudala uste dut.